Kaixo, Silvia? Kaixo, izalde, ondo eta zu? Bire, bai, ondo. Bai. Hementxe, virtualtasun honetan, ez? Bai, tokatzen zaiguna, ez? Tokatzen zaiguna, bai. Bueno, eutxiko diogu, hau da garrantzitsuena eta. Bide batez, jaso dut zurbialdutakoa, Begira. Haize, ondo posten naiz. Oso polita, ikaragarri postu naiz. Ez dut oraindik ikusi zer dagoen, Ez? Ez, Venga, bagoazen batera ikustea, ez? Elkarrekin, aber. Begira, kikara. Wow, politia da, Oso ondo, ze gaur goizean apurtu dut azkenengo kikara. Beraz, bai. bikain etorriko zait, bai. Ekonomia Kontuz horrekin, Kontuz horrekin mikroondasen ez sartu, ez? Ezin da sartu. Ez, ezin da sartu. Baina gauza beroak bai, ez? Bai, kafe hartzeko eta dana, bai. Gau, ze aurton, Merkatu Solidarioa hasi da, baina aurton hasi da modu virtualean, ez? Bai. Azoka virtuala, ez, bai. Azoka virtuala, bai, hori da. Eta zer, jendeak engantzatu ahal izango du eta hortik ikusi? Bueno, a ber, nik uste baietz, ez, azkenean egokitu behar gara, ez, dagoen egoerari, eta gauza pilo daude, osea, ez dakit sartu zean web horrian, baina oso potentea da, ez dakit, 80 piko, ez, erakunde daude, enpresa, esperientzia anitz, formazio ere badago, bai, oso ondo dago, osea, animatzen zaitut sartzera. Bai. Sartuko naiz gero. Bai. Bueno, hau kikara oso ondo etorriko zait gauza baterako. Ze ikusi dut hemen sartu duzuela gauza garrantzitsu bat, eta da tea. Ja, eske gustokoa duzu tea, ez, Goizalde? Bai, gustatzen zait. Eta gainera ikusi dut jarri duzuela teina askoduna, eta oso garrantzitsua da bizitzari eusteko. Hau non egiten da? Horrelako produkzioak ze izaten dira? Baita ere bidezko merkataritzarekin eta lotutakoak? Bai, adibidez hori uste kidendan erosi dutela, eta hor bai bidezko merkataritzan oinarritutako proiektu bada, ez? Azkenean batea eta uste ere txokolatea sartu bizutela poltsan, ez? Hori begiratzen ari nintzen, bai, tea eta txokolatea. Hortxe dago, bai. Ezke normalen produktu horiek kanpotik etortzen dira, ez? Eta askotan, ekoiztu diren baldintzak oso kaskarrak dira, ez? Osea, eta lan baldintzak gehien bat, ez? Orduan, kidendak proiektuek egiten dutena da pixkat, bultzatu beste erosteko eta beste ekoizteko modu batzuk, ez? Azkenean, produktu horiek badakigu behintzat, lan baldintzak bermatzen dituztela, eta, bueno, oso importantea da gaur egun, ez? Eta gustoko ditugun produktuak behintzat, ez? Osea, justuak izatea, ez? Askotan, txokolatearekin eta tearekin jai dugu, ez? Askok, ez? Bai. Desberdintasun asko dauzkaten produktuak dira, ez? Bereatzen desberdintasun asko dauzkaten produktuak, bai. Bai, honetan batzutan pasatzen da, jasotzen ditugula eta erosten ditugula produktu hauek, baina ez dakigula benetan produktu hauen atzean ze bide dagoen eta jatorrian zer dagoen, ez? Eta ze lan baldintzetan egoten da jentea hau dena guk gero konsumitu dezagun, ez? Bai, galdera asko egin behar ditugu, ez? Nik uste azkenean, beste egunetan ere eta beste leku askotan komentatzen ari dana, ez? Buelta sakon bat eman behar zaiola erosteko moduari eta jateko, ez? Jateko daukagun moduari, ez? Horrea zenea badaude hainbat erakunde, elikadura beste modu baten lantzen dutenak, ez? Adibidez, non ekoizten dira produktuak, nola merkaturatzen diren, gero ere gure etxeetan ere nola sukaldatzen ditugun ere, hori guztia ez, beste modu baten lantzen dituztenak. Adibidez apuntatu ditut hemen batzuk, produktu ekologikoak, justuak, hurbilekoak eta sasoikoak eskaintzen dituzten proiektuak, ez? Adibidez, Ene Bizkaia sindikatua Erreasen parte da, gero baita ere badaude beste esperientzia batzuk, produktuak erosteko aukera ezberdinak ematen dizkigutenak, ez? Adibidez dendak edo saski ekologikoak, edo katerinak ere, Ekoizan, Labore Bilbo, Hortutik Ahora, asko daude, katalogoan bertan azaltzen direnak, aukera pilo daude. Bai, aukera, azoka virtuala hau izan daiteke aukera bat hori ere ezagutzeko, ez? Jenteak seguruen ez duelako ezagutuko. Eta gero, beste gauza bat dago harritu egin nagoena, eta da, hau, kanpaina arropa limpia deitzen da, hau da, eta bolsa zoragarri hau dakar, haber ikusten da, ez? Ikusten duzu? Ojo, ze polita, bai, ze polita. Oso polita da, izugarri ederra.
Claro, hau da beste gauza bat, ze arropa konsumitzen dugu eta zer egiten dugun arropa horrekin. Eta zelan erosten dugun arropa hori, ez? Bai, eta azkenean, kanpaina honek salatzen duena, ez? Osea, guk oso merke erosten dugun arropa, zer dago horren atzean, ez? Zergatik da hain merkez eta ze harremanak dauden horren atzean, ez? Eta emakume pilo daude, ez? Gure arropa josten, ez? Beste planetako leku ezberdinetan eta baldintza oso txarrak ez jasatzen, ez? Orduan hori guztia kanpaina horrekin salatzen da, ez? Kanpaina arropa limpia. Eta nik uste poltsa hori, kanpainan bat barne zehola, eta horre ZTM ONG-a bultzatzen duen kanpaina bat dala, ez? Bai, horra saltzen da, bai. Eta hauek ere badaude sare internazional batean, kanpaina limpia hortan, eta gauza asko egiten dituzte. Adibidez ikusi dut azoka sozialan, merkatu sozialaren agendan, badagoela aurkezpen bat Fabricando Mujeres dokumentala, bai, eta oso interesgarria da ze hauek saiatu dira pixkat lotzen indarkeria matxista konsumismoarekin. Eta, ez dakit, nahi asko gustatu zitzaidan dokumental hori, eta guain bigarrengo atala atera dute, eta oso interesgarria da. Bai, indarkeria matxista diozula, jakina, ez dugu pentsatzen hor munduko beste muturrean gertatzen diren gauzen artean hori ere gertatzen dela. Esan nahi dut, bidezko merkataritza da eta nahi duzun guztia, baina munduko pandemiarik handiena, edo handienetako bat, indarkeria matxista da eta han ere emango da, ez? Bai, leku guztitan azkenen, ez? Osea, Barreazen erargi dago ikusten dela, hemen ere alternatibak lantzen ditugunean edo martxan jartzen ditugunean ere indarkeria matxista hor dagoela, ez? Eta horri aurre egin behar diogula, ez? Ustete horrekin lotura daukan zeo zer badok ezula, ez? Bai, ustut baietz begira, kartel bat. Bai. Ez dut ondo ikusten urbildu pixkat. Den martxoaren 25-ko erasorik ez indarkeria matxistaren aurrean. Hau da, joan den azaroaren 25-ko kanpaina, egunaren arira egindako kanpaina. Baina hau ere, nik ez dakit hau lehenengo munduan oso argi. En fin, argiago daukagu edo behintzat mobilizatuago gaude, elkarteetan, baina munduko beste mutur hartan ere, badaude elkarteak, badaude mugimenduak, badago nolabaiteko babesa. Nik uste, ziur baietz, guk hemen asko ikasten dugu, ez? Adibidez, Hego Amerikan, ez? Dauden mugimenduetatik, feminismotik, ez? Oso anitza da, oso potentea, adibidez, gogoratzen ari naiz guain, ez dakite parte hartu zenun, nola egontzan, ez dakit ja, noiz? La tesis atera zuena El violador eres tú, performance hori, hemen ere Bilbon egintzala, ez? Eta hor Txiletik dator adibidez, ez? Nik uste mugimendu feminista oso potentea da munduan zehar, eta esperientzia asko daude hortan ere, ez? Eta nik uste adibidez, Reasen asko ikasten dugula mugimendu feministatik, ez? Osea, asko ikasten dugula, eta beharrezkoa dala, ez? Autu hori egitea, ez? Indarkeria matxistaren kontra gaudela eta ekonomia sozial eta solidarioa ere hori landu behar dugula, ez? Kanpora begira eta barrura ere. Bai, izan ere, berretan ari zinela, pentsatzen ari nintzen, egia da hemen indarkeria matxista ematen da eta nolabaiteko tresnak eta badaude baita ere erakundeen aldetik, ez? Baina munduko beste puntan non zaurgarritasuna erabatekoa da, emakumeak aurre egin behar dio beste era batera, ez? Eta pentsatzen dute hor emakumeen arteko aizpatasuna, hau da, sororidadeak eta ondo funtzionatuko duela, ez? Eta garrantzitsua izango dela. Bai, beharrezkoa da, ez? Gure artean ere, ez? Osea, aliantzak ere sortzea, eta bai. Eta besteengan ere ikastea, ez? Badago beste proiektu bat gaur ere, nik ezagutzen dez, egun nintzen jardunaldi batzutan, eta komentatu nahi nun zurekin, mugarik gabeko koek atera dutena da, ustete izena da, memoria eraikiz, ez? Eta beraiek
Bai, oso ondo da, oso interesgarria da egiten duten lana, eta beraiek erabiltzen dute memoria indarkeria matxistari aurka egiteko estrategia bezala, ez? Orduan, jaso dituzte emakume biktimen hainbat ahotsak eta testigantzak, eta hortan ere ikerketa egin dute, gero atera dute baita ere beste material batzuk, oso potentea da egiten duten lana, ez? Eta beharrezkoa da baita ere, emakume hauek kontatzen dutena entzutea, ez? Askotan insensibilizatu egiten gara, ez? Eta beharrezkoa da beraien bizipenak ere ulertzea eta entzutea, bai. Bai, batzutan munduaren alde aberatzean bizi garenez badirudi arazo nagusienak gureak direla, ez? Eta batzutan ahaztu egiten dugu munduko beste alde horietan ere gertatzen direla gauza asko eta seguruen gurean baino latzagoak, ez? Bai, eta ikerketa hontan ere lotzen dituzte, beste, hori izaten dezuna, ez? Beste leku batzutan gertatzen diren kasuak hemen gertatzen diren kasuekin ere, ez? Eta adibidez indarkeria matxistan lotura handia ikusten da horrez, osea, bai, gauza oso askotan pentsatzen dugun baino berdinagoa dira gauzak, ez? Osea, bai. Bai, azkenean ez gara inez berdinak, ez? Ez. Bueno, begira, beraiei ere baliagarria egingo zaie, hau, hiztegi feminista zuek egindako, Reasek egindakoa da, eta hor elkarte pilo bat ekartu du parte, zuk ere begira. Bai. Ze interesgarria, ekonomia solidario baterako hiztegi feminista. Oso interesgarria iruten zait, eta, hasteko lehenengo gauza deigarria egiten zaidana da, ze ilustrazio ederrak dituen, Oso politiak oso ederrak dira. Bai, eta lotura handia daukate, agertzen diren hitzekin, ez nahi, ez da gauza bat ola politia izateko jarri dana, ustete hor, beste egunen egon nintzen aurkezpenan, eta diseinua egin duen emakumeak azaldu zuen oso ondo nola dagoen diseinua ere prozesuaren zea bat dala, ez dakit, bihotza dala, ez? Azkenean ez da politia geratzeko, zentzu guztia dauka, ez? Eta irakurtzen baduzu hiztegia, hori irakurketa horretan beharrezkoa dala baita ere fijatzea, ez? Ze irudi agertzen dira eta zer kontatzen diguten irudi horiekin, ez? Oso politia da, bai, benetan. Ze gainera, ez da hiztegia, esan nahi dut, norbaitek jasotzen badu ez du aurkituko hitz bat eta bere esanahia edo bere sinonimoak. Hau gauza gehiago da, ez? Garatuago dagoen gauza bat da, ez? Bai, azkenean hemen hiztegi honetan, hiztegi hau ekosolfemek bultzatu du. Hau da, Reaseko lantalde bat eta hor Reaseko agenda feminista lantzen da, ez? Eta adibidez, aurkezpenean azaldu zuten, oso importantea dela nola antolatu duten hemen eduki osoa, ez? Azkenean, hiru ildo nagusia azaltzen dira, bada pixkat sistema ulertzeko hitz batzuk edo, azaltzen dira, ez? Lehenengo parte hortan, gero bestea da alternatiba ere eraikitzeko, ez? Beste kontzeptu batzuk, eta gero hirugarrengo atal hortan agertzen dira bizitza iraunkorragoak edo eraikitzeko tresna batzuk edo proposamen batzuk, ez? Oso ondo atorki hori, betidanik feminismotik esaten dugu, gauzak ez baditugula izendatzen, ez direla existitzen, ez? Orduan, errealitatea ere izendatu behar da. Hau oso baliagarria izango da, baina pentsatzen dut denborarekin ere agian aldatu beharko dela, ez? Espero dezagun horri gutxiagora edo gehiagora, baina onerako izan dadila, ez? Bai, jolin, espero deu, ez? Bai, hortan, borroka horti dijoa, ez? Ze feminismoan ere abiadura diferenteak daude munduan, ez? Bai, agenda anitza da, ez, mugimendu bezala, agenda ezberdinak ere, baina, hemen gertatu dana adibidez, ez, guain dela 3 edo 4 urtez, martxoak 8 izan duen, ez, indarrarekin eta oso bizirik dagoen mugimendu bat da, ez, eta proposamen asko, ez, dituna, bai. Egiten dira. Badaukagu hiztegi bat, hiztegi feminista, hau eskuratu daiteke pentsatzen dut azoka virtual honetan, ez? Bai, ez dakit oraindik, esaten ditudana ez, guain dela gutxi aurkeztu dute.
Ez dakit ni, nola gu Reasen ere gaude, etxean jaso dute ale bat, ez? Eta oso ondo dago, ze euskeraz ere atera dute, ze askotan, ez? Ez dauzkegu euskeraz, ez? Eskaratutak hitzak, ez? Orduan oso ondo dago. Baina ez dakit, imaginatzen dut online ere eskuragarri egongo dela. Bueno, badago beste gauza bat, Begira. Zenbat gauza, jolin. Ez da, bialdu didazue kutsa zoragarri bat. Goxokiak. Hau ere, bidezko merkatuak egindakoa, eta begira, hemen agertzen da emakume bat, uste dut emakumea da, agian gizona da, ez dakit, baina pentsatzen dut emakumea dela. Jepa, kafe goxokiak dira. Kafe goxokiak. Eta, hemen dago, goxokiak nik beti lotu egiten ditut nire loba txikiekin eta nire gurasoekin, nagusiekin, ez? Azkenean badira lotura bat olan, babesteko, zaintzeko, okerrenean beti goxoki batek, mundua behintzat goxotu egiten dizu, ez? Pixka batean behintzat. Eta ondo dago alde horretatik, ez? Hau ere bada garrantzitsua, zaintza, ez? Zaintzak, goxokiek zerikusia dute zaintzarekin alde horretatik, ez? Bada zerbait ematea, zerbait txikia, baina aldi berean unibertso oso bat izan litekeena, ez? Bai, eta orain pandemia garai hontan, ez? Argi geratu da, ez? Zaintzen beharra, ez? Ahula gehala, ez? Behar hori guztiok dugula, eta nahiko gaizki antolatzen ari garela, ez? Eta horri ere buelta bat eman behar zaiola, ez? Zaintzak hasi gehienak emakumeek egiten dute, ez? Eta baldintza oso prekarioetan, orduan, horre ere. Horre uste atzekalden ere karamelukin zehose jarri izutela, ez? Papertxo bat, ez? Bai. Hemen daude tailerrak, ia ikusten den, tailerrak, ikusten, irakurketaren sustapena, helduei edo emakume nagusiei zuzendutakoa, genero berdintasuneko ikastaroa, horre ere badago zer esana, eta ardurakidetza eta etxeko lanerako autonomia tailerra. Nik uste dut hau gizonei begirakoa dela, ez? Bai. Ze niri oso barregarria egiten zait esaten dutenean, ez dakit nork lagundu egiten dio etxean, lagundu egiten dio. Hau da, ardura nagusia emakumearena da beti, eta gizonak beti lagundu egiten du, ez? Gauzak aldatzen dira, baina oso motel, Bai. Hombre, zaintzarena ikusten da, ez? Azkenean, zuk esan duzuna, ez? Pandemia honetan arduratzen eta ibili garena gu gara, emakumeok. Eta, emakumeo bakarrik ez, gizonak ere egon dira, baina orokorrean beti baimen bereziak eskatzen dituztenak emakumeak izaten dira, edo, orokorrean arduratzen direnak, ez? Bai txikien ardura hartzen dutenak eta baita nagusien ardura ere bai, ez? Eta, goxokiak oso ondo etorriko zaizkie txiki eta nagusiei eta baita ere zaintzaren ardura dutenei. Hauek ikastaroak, zer dira, ikasturte osoan egitekoak? Urte osokoak? Ez dakit oso argiz, beste egunen ere kataloga begiratzen, ezagutu nun erakunde hori, ez, Keima deitzen da. Bai. Eta ustete, aizialdia eta animazio soziokulturala, eta hori guztia, ez, zuk esan dezuna, programa ezberdinari dituztela, eta nahi gustatu zait asko zuk aukeratu dezuna, ez, gizonezkoei zuzenduta dagoen programa hori, zuk esan dezun bezala, ez, landu behar dugu erantzunkidetasuna, ez, danon ardura da, ez, zaintzarena, eta ze bestela, klaro, emakumean bizkar gainean dago dana, eta baldintza oso txarretan, ez, orduan, hortikan ere beti dago ikasteko aukera, eta kurtso hauek ondo daude horretarako, ez, bai. Ikusten dudana da, Reasen elkarte pilo bat zaudetela, ez?
Bai, uste 80 edo, bai, eta denetarik, Hor ere, online ere badago eskuragarri, katalogo antzeko bat, eta hor agertzen dira, bai, gauza pilo daude. Askotan esaten dugunean edo esaten dutenean ez dagora aukerarik, Osea, kontsumoan ere oso murritza diela, aukera, nik uste alternatibak, nik uste ez dala egia, Horrea zen gauza pilo daude, eta guen ja sartzen ari garen Gabon garai hontan ere ondo dago, begirada botatze eta pixkator zer dagoen ikusten. Bai, eta zuk esaten duzuna, konsumitzeko beste era batzuk badaudela adiraztea eta bultzatzea horiek, Bai, honek pandemiak dana virtualizatu duen honetan, ez dakit zerbait geratuko den. Zuk zer uste duzu? Etorkizunean zerbait virtualtasun apurren bat geldituko dela aurrez aurrekoa itzulita ere? Ez dakit, ni faltan botatzen dut aurrez aurrekoa goizalde. Hau ere asko sobeagoa izango litzateke, kafetxo batekin biok elkarrekin. Ez dakit, bai, askok esaten dute virtualtasun hau geratuko dala, baina ez dakit, nik espero dut, harremanak ere berreskuratzea eta gorputzak eta aurpegiak ere ikustea, bai, faltan botatzen da. Hori da. Bueno, Silvia, utziko zaitut, baina hala ere, laster berreskuratzen dugun gure haragitasuna eta ekar besarkatzeko aukera daukagu. Hoi da, goizalde disfrutatu pilo, hor dauden produktu guztiak, eta ongo gea. Bai, oso ondo, agur. Eskerrik asko, agur. Agur, agur.